Arratsaldeon, Irantzu naiz, Irantzu Solana Arana, Uztaritzeko Gau Eskolako permanentea, eta sortzez Iruñekoa naiz. Badu kasik 17 urte iparralden bizi naizela, 3 urtez Larresoron eta gero Uztaritzen, eta duela 12 urte hasi nintzen Gau Eskolan kurtsoak ematen irakasle laguntzaile gisa. 2020 urtean, 20 urtez permanente aritu zen San Michel Txekonek erretreta hartu baitzuen, eta nik hartu nuenaren segida. Uztaritzeko Gau Eskolak justuki 2023an bere 40. urte urrena ospatu zuen, 73an hasi ziren kurtsoak ematen helduei, talde tipi bat, eta gero 83an elkartea osatu zuten. Eta 2000. urtetik AEKak permanente bat jarri zuen. Azken urte hauetan ikasle kopurua palduz joan da. Aurten adibidez izan ditugu 46 izen emaiten, 46 ikasle 6 taldetan banaturik, 0tik A1 mailatik B1-B maila arte. Uztaritzeko kopuru hori biziki tipia da, jakinez gainera ikasleak ez direla bakarrik Uztaritzetik etortzen, inguruko herrietatik ere heldu dira. Horregatik, heldu den ikasturteari begira, gure erronka nagusiena da ikasle kopurua emendatzea. Eta horrek suposatzen du irakasle berriak zerkatzea, eta irakasleak atzematea ere ez da erreza. Beraz, bi erronka ditugu heldu den sartzerako. Eta espero dut jendea hurbilduko dela, eta ikasle gehiago eta talde gehiago ukanen ditugula. Gehien maite dudana da klaseak ematea, kurtsoak ematea. Hori da gehien maite dudana. Eta gero permanentzia lanen artean denetarik egin behar dugu, eta gero batez ere korrika urtean korrika prestatzea. Lan hainitz bada ere, lan polita da. Bai, euskararen egoera larria da, beti kilikolo. Azken inkesta soziolinguistikoaren emaitzak ez dira biziki baikorrak, baina eta hemen ikasle guti ditugu, baina bestaldetik aurren eskolatzean emendatzen ari da. Uste dut aurten, ikasturte honetan, izan direla aur gehiago matrikulatuak elebidunean eta ikastoletan, modelo elebakarrean baino. Beraz, hori berri ona da. Belaunaldi gazteak geroz eta euskaldunagoak izanen direla, suposatzen da. Baina gauza bat da euskaraz ikastea, eta gero beste gauza bat da euskaraz bizitzea eta euskararen erabilera eskoletatik eta ikastetxeetatik kanpo, eta hori da erronka. Eta hori da ere euskaraldiaren helburua, eta aurten euskaraldia urtea dugu. Beraz, ikusiko, bada lana egiteko, beti.